Nik kontraesantxo bat ikusten dut. Euskal Herrian jente guztiz liuratuta Kataluniako prozesuaz, eta gaur ere seguramente milaka pasunako dira Euskal Herrian. Eta horre kontraesana da, zelako liura nola ikusten dut Katalunia, eta gero ze epel gauden han bertan antzerako bide bat zabaltzeko, ezta? Eta zentzu horretan, Kataluniatik mezu oso argi bat, oso indartzua eta ilusioz betea ez zaigu Euskal Herrira ere. Borrokatu ezkero, ametsak egi bihurtzea posiblea. Argi eta garbi izaten digute, independentzia posiblea da. Posiblea da Katalunian eta Euskal Herrian.